gaurko lehenengo taldekideak ere ezagutzeko ordua iritsi zaigu dagoeneko. Zarama taldearen Iñaki kantua abestuko digute eta guztia emateko gertu datoz. Txalo bero bero bat eurendako, datozela! Apak barria! Txalo, bero, beroa, gure galtzagorriei! Oso ondo! Etorri aurrera nirekin! Oso ondo! Zermuz, zermuz jonda! Ondo! Horrela behina, bitxin, etorri ona! Horrela, ondo! Bai! Azko ensaiatu duzu ez, ta? Bai! Eta, bueno, letra zer moduz, ondo ikasita, ez ta? Ondo! Saia izan da? Ez! Ez, bueno, ni badakit ikastolan ere bai, klaseetan ensaiatzen zenutela, ez ta? Bai! Eta zein etorri da ikustera? Gaur? Gure ama, aita, gure ikaslea. Osondo, eta irakaslea etorri da ere bai. Non dago, ikusi duzu hortik? Or. Beitu, txalo bero bat, berari be bai. Osondo. Eta zorrotza izan da bera edo ez? Bronka botatzen zuen edo ez? Ez, ez da. Ah, bale, osondo portatu da orduan. Bai. Osondo, bueno, pues horrela eman diogu hasiera gure saioari. Primera. Txalo bero bat, talde honi, eta guazen urrengoa bilatzera, bai? Bikain, osondorik!